Kaixo, gaur asteazkena da, irailaren 28a, ongi etorri magazinera, bertze behin hemen gaude, eta gaurkoan Jon Abril handierekin elkarrizketa bat izateko aukera izanen dugu, hain zuzen ere, berak orain irailan bertan argitaratu duen liburuaren harira. Isildutako eskuak da liburuaren izenburua, eta liburu horretan Jon Abrilek azterketa bat egin du eta erreportai moduko bat, deklarazio ezberdinak bilduz, emakume, hainbat Euskal Herriko emakumerenak, eta bertan kontatzen dute nola izan zen 50. hamarkadatik frankismoaren baitan lan munduratzea, emakumeen lan munduratzea, hemen ez, Hego Euskal Herrian. Baina, hori baino lehen has gaitezen betiko edukiekin. Hasteko, efemerideak. Irailaren 28a zen, 1932an, Victor Jara, txiletar abeslari ezaguna, antzerki zuzendaria eta aktivista jaio zen. 1939an, Bigarren Mundu Gerran, Alemania naziak, Sesbek, Polonia bien artean banatzeko asmoak sinatu zituzten. 1981ko irailaren 28an, Miles Davis, jazz musiko eta trompetista hil zen. Eta 2007an, Juan Jose Ibarretxe lehendakariak 2008ko urriaren 28erako herri galdeketa iragarri zuen EAN. Ea zer dagoen aste honetako agendan. Gaur asteazkenean euskararen inguruko egoera eta eukera berrien mintegia. Euskarazko ahozko jarduna Nafarroako gaztetxoen artean egonda, eguerdia arte, 9:00 aurrera egonda. Eta hortzegunean, dantza, margoketa, musika eta jarra Euskaldunon biltokia txantrean, 8:00 aurrera. Baitere, Xaloa telebistaren sudur gorri saioa izanen dugu gaur, non aktualitateko gaiak umoretik landuko diren. 8:30 Kondestableko lehenengo solairuko 6. gelan izanen da. Eta hortziralean, Non gogoa liburu aurkezpena Katakraken 7:00. Baitere, Altsasu, la dramatika errante antzerkia, Atarrabiako kulturretxean 7:30. Berriro ere Non gogoa liburu aurkezpena Zibibox Kondestablen 8:00. Eta Euskabaret ibiltaria, 9:00 geltokin. Akitzeko, berriro ere, Xaloa telebistaren sudur gorri saioa izango dugu hortziralean, non aktualitateko gaiak umoretik landuko diren. 8:30 Kondestableko lehenengo solairuko 6. gelan. Eta ikus ditzagun gaurko egunkarietan azalean zer agertu den. Diario de Notiziasekin hasiko gara egunero bezala erosketa saskiak ehuneko 15,2 egin du gora 12 hilabetean, 34 urteko igoerarik handiena. Kontsumitzaileen eta erabiltzaileen elkarteak egiaztatu du elikagaien kateek produktuen ehuneko 85 garestitu dituztela. Merketzat jotzen diren elikagaietan prezioen igoera ehuneko 16koa da. Supermerkatu bat ondo aukeratzeak urtean 1.000 euro aurreztea ekar dezakela ere adierazi dute. Argazkian Teresa Katalan sari bat eskuetan, talentua eta eskuzabaltasuna izenburuan. Teresa Katalan konpositoreak eusko ikaskuntza saria jaso du. Albiste gehiagotan, Darta Zundak asteroidea desbideratu zuen. Inpaktuak harkaitz handia lurretik 11 milioi kilometrotara urruntzen du. Baitere 6 espezialitatetik biltzen dute itxaron zerrenden ehuneko 56 osasungintzan. Eta egonezina Siemens Gamesak sarrigurenentzat dituen planen aurrean. Azkenik, 25 salaketa jarri dira Iruñean zaborra edukiontzitik kanpo uzteagatik. Diario de Navarran lerroburu nagusian, Osasun sailak ez du neurri berririk eskaintzen itxaron zerrendei aurre egiteko. Santos Indurain kontseilariak oinezkoen txoke plana oinarritzen du. Argazkian, Anaitasuna klubeko igerileku estalia, eta titularrean, arriskuan daude igerilekuak. Kostu energetikoak estalgien eta esparen bideragarritasuna mehatxatzen du. Albiste gehiago, txanda kontratua Volkswagenen enplegurako gakoa.
Landabengo plantako enpresa batzordeak formula hori luzatzeko eskatu dio Nafarroako gobernuari. Beste argazki txiki batean, bultzatu Nafarroako eztabaidaren une bat atzo Kondestablen eta izenburuan HTaren planak bidea ireki du Iruñean. Gara egunkarian Pablo Gonzálezek kartzelean jarraituko du akusazio formalik egonez arren. Fiskaltzak oraindik akusazioa formalizatu ez duen arren, auzitegi publiko batek Pablo Gonzálezen helegitea atzera botatzea erabaki zuen atzo. 7 hilabete daramatza burdin esi artean. Argazkian atzoko gudari eguneko irudiak 57 urte geroago haizeak gogor jotzen jarraitzen du. Berri gehiagotan, krimen matxista, erakundeen aho bateko gaitzespena eta Elgoibarren kontzentrazioa. Baitere Londresek lasaitasunerako deia egiten du, baina hipoteka produktuak kentzen jarraitzen dira. Eta azkenik, Irango protestek kurduen aldarrikapenak bizi berritu dituzte. Berri egunkarian, Arabako mahastiak zigiluak ez du garaiz jaso. Berri egunkarian, Arabako mahastiak zigiluak ez du garaiz jaso aurten merkaturatzeko baimena. Sormarka berria hasi nahi duten upategiak zain dauden Jaurlaritzak behin-behineko agiria emateko, baina ez da iritsi uzta bilketa hasi aurretik. Izendapen berria ahal denean erabiltzeko prest daude. Itsaso baten argazkia ere bai. Azalean baita ere itsaso baten argazkia eta orban zuri bat ageri da Nord Stream 2 hodiko gas isuriari dagokiona. Eta izenburuan sabotajea Nord Streami. Alemaniak eta Errusiak uste dute gas hodiek Dinamarkatik gertu izan dituzten isuriak nahita eragindakoak izan direla. Gertakariak ez du eraginik izango Europako gas horniduran, baina larritu egin ditu kontinenteko gobernu batzuk. Berri gehiago, Euskaraldiaren 3. aldian izen emateko epea irekiko dute gaur herritarrentzat. Aragonesek galdeketa bat zehazteko akordio bat eskatu dio Madrili. Kataluniako presidenteak argitasun itun bat egin nahi du. Erreferendum bat noiz eta nola egin erabakia ahal izateko. Eta Euskal Herria irratian, EH Bildu aurrekontuak laugarrenez ahalbidetzeko prest agertu da. Arratsaldeko 6etan izanen du koalizioak bilera Nafarroako gobernuarekin. Navarra Sumak EH Bildu betatzeko eskatu dio gobernuari eta ez du argitu bilerara azalduko ote den. Eta gazten arteko euskarazko ahozko jarduna aztertuko dute gaur Iruñeko komunikabideak, federazioak eta euskaltzaindiak. Azkenik, Aritz Ibañez dantzariaren hitzak, dantzaren barne egiturari erreparatuz errazago ikasten dira. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur, asteazkena, zaparradarekin jarraituko dugu Kantauri isurialdean. Euria bereziki goizean goiz eta arratsalde gauean ekingo dugu. Soilik Kantauri isurialdean bustiko du eta bereziki kostaldean eta iparrekialdean. Gainerako lekuetan hodeiak urdinguneekin tartekatuko dira eta temperatura maksimoek koska bat egingo dute gora. Haizeak gogor joko du, batez ere kostaldean eta Ebro ibarrean. Hortzeguna egun euritsua izango da. Denean bustiko du eta gainera Kantauri isurialdean euria erruz egingo du, bereziki kostaldean eta inguruko eremuetan. Bertan etengabe egin dezake eta baliteke puntualki trumoiak jotzea. Bertzalde, mendebal ipar mendebaldeko haizeak gogor joko du goizaldean eta goizean, baina arratsaldean indarra galduko du. Termometroek behera egingo dute eta beroenek 14-17 graduren bueltan geratuko dira. Seguruenik, memoriarik ez duen herriak berriz ere harri berdinean estropezu egiteko arriskua izaten du, eta orain ultraeskuinaren gorakadarekin Italian ikusten ari garen horrekin, olako kontuek beldurra ematen dute, eta horregatik komeni izaten da, historia berriz ere begiratzea eta ikustea zer gertatu den, nola izan zen, eta nola eman diren aldaketa hauek, eta konturatzea, orain dugun errealitatea, ez dela naturala, normala, baizik eta, gertakari historiko onditzen ondorio.
Zergatik erraten dut sarrera txiki hau, hain zuzen ere, gaurkoan, Jon Abril, Eluiarreko koordinatzaile nagusia, eta, idazlea, bertsolagaria, haundizek ezagutuko duzuena. Gurean dugu, arratsaldeon, Jon. Arratsaldeon. Hain zuzen ere, Isildutako eskuak liburua argitaratu zelako. 2021 batean, Jon, oker ez banago? 2021 batean Tene Mujika saria jaso, eta beka horrekin liburua ondu, eta oraintxe aurtengo irailean argitaratu dena. Aurtengo irailean argitaratua, eta izen horrenpean Isildutako eskuak emakume langileak Euskal Herrian liburua. Eta horretaz mintzatuko gara Jonekin, plazer handiz gainera. Eta Jon, ezagik nonbaitetik hasteagatik izenaz bera galdetuko batzu, zergatik Isildutako eskuak? Nolabait, liburuak berak memoria ariketa bat izan nahi du, eta emakumeek lan munduan aritzea zail izan zuten, baina milaka emakume izan ziren etxetik kanpo lan munduan aritu zirenak. Hala ere, batez ere frankismoa haunitz arduratu da errealitate hori ezkutatzen, isilarazten, eta nolabait ideario bat edo eraiki du emakumeek ez zutela etxetik kanpo lan eginez. Eta, nolabait horreri begira edo, ez? Egin nahi izan dut, keinu bat, isilduak izan diren eskuak argitara ateratzeko. Liburua bera da kontakizunen bilduma bat, edo, hau da, ez da saiakera bat, ez da bolako zerbait, kontakizun ezberdinak bildu dituzu. Hori da, bai, ameka lanbide aukeratu nituen, eta lanbide bakotxean emakume bat edo bi, kasu batzutan, eurek elkarrizketatu eta euren istorioaren inguruan arilkatu dut liburua, ez? Eta nolabait emakume bakoitzaren bizipenetan oinarritua dago, eta bai probesten dudala nolabait kontestua edo emateko, ez? Eta emakume horiek izandako bizipenak, lantegi horren istorioa, edo lanbide horrek inguru horretan izan duen eragina, edo hori aitzaki hartuta kontestu bat eman, ez? Bino, ardatza bai emakume bakoitzaren istorioa edo bizipena da, ez? Eta gero badago orduen ere kazetaritza lan bat horren atzetik, ez? Ez da bakarrik elkarrizketa, baizik eta gero maten dituzuzuk bertzelako datuak eta destingurazioak. Hori da, bai. Nolabait elkarrizketa egin eta elkarrizketa horren kontakizunaz gain, bertzelako informazio eta dokumentazio lan bat egin dut, eta horrekin osatu dut istorioa nolabait, eta argazki batzuekin ere hor nitua, ez? Solas gaitezen orduan liburuaz bertaz, kontatzen den horretaz. Ameka lan, erran duzu, aukeratu dituzula, ze motatako lanak ikusten ziren? Bertze irizpide bat erabili dudana geografikoa izan da. Euskal Herria bere luze zabalian edo hartu nahi nulako, eta horrek eskatzen zidan nolabat, leku bakotxean zelanek izan duten, edo zelan izan diren bereixigarriak edo kontuan hartzea, eta gero hori, ahalik eta sektore gehien edo kontu hartzea, ez? Ez baita gauza bera izan lan munduan orokorrean eta bereziki emakumeentzat hirian bizitzea edo landa ingurune batean bizitzea, kostaldea edo Nafarroko Erribera, ez? Eta, leku bakotxak ezaugarri diferenteak izan ditu, eta horren arabera ere emakumeek aukera gehiago edo gutxiago edo mugatuagoak kasu honitzetan izan dituzte lan mundura hurbiltzeko. Eta beraz, lanbideen aukerak eta pixko bat hortik etorri da, ez? Modu hortara, ameka lanbideak aukeratzerakoan, aukeratu ditut, zaintzarekin lotutako neskatoen lana, industrialagoak izan diren metalurgia, kremailerak egitea, ehungintza, edo elikagaien kontserba gintza, eta hor bai ondarruko arrain kontserbak eta lodosako piper eta zaintzuri kontserbak hartu ditut kontuan, edo papergintza, edo fabrikazio eta eskulangintzaren artean adibidez dagoen esparpingintza, ez? Edo irakaskuntza, emakumea unitzentzat lanbide izan dena,
Unaien lana Otsagabian adibidez erabat berezi eta bakarrik emakumeek egiten zuten lan bat zen. Otsagabian banaketa gitzargia zen, gizonak artzaintzan aritzen ziren eta emakumeak berriz behiak edo zaintzen unai lanetan, ez? Eta, bueno, banaketa hori nahiko begibizako izan da. Eta gero, bueno, adibidez, kostaldean itsasoari lotutako lanak, saregileen kasu hartu dut, baina aldi berean saregileekin batera bertzelako lanbide batzuk eta agertzen dire, edo, bueno, tabako fabrika eta holako lanbideak, ez? Gehienak beraz, industriakoak nolabait ere, sartzen da hemen, Espainiar Estatuan eta Euskal Herrian, 20. mendeko bigarren erdi horretan industria sartzen da, eta horrek eraldatzen du azkenean hemengo testuinguru hori, eta lan mundua, bere. Bai, hala da, azkenean emakumeek nolabait etxetik kanpo lan egiteko aukera ez bada industria izan, nekazaritza lana, baina hori normalian etxe barreneko lana izan da, eta ezain bertze etxetik kanpokoa, edo zaintzekin lotutako lanak izan direz, eta zaintzak edo neskato lanak, hortik kanpo industria haietu arte emakumeek ez zuten inolako aukerarik izan, ez da justuki industriaren etorrerak eraldatzen du hori ere bai, arrazoi diferenteak tarteko, momentu batzutan industriak berak lan eskua behar duelako, eta agian gizonena nahiko ez delako, edo gerra kontestu batean gizonak gerran daudelako eta beraz lan eskua haurrek eta emakumeek bete behar dutelako, eta batez ere emakumeen gana jotzen du aitzaki hartuta lan finak edo esku finak behar diren manufakturetarako emakumeak behar ditula, ez? Edo industrializazio hasieran gertatu zen, ez? Haur eta emakume handi sartzen zituztela lan munduan zukerraten zuenagatik. Akaso batzutan beren gorpuzkeragatik eta aproposagoak zirelako kapitalaren ikuspuntutik. Bueno, hori da nolabait diskurtso ofiziala, gero gibeletik behin eta berriz ikusten dena, soldata hondiz apalagoak ordaintzen direla sektore horietan. Eta hori da motibo nagusia. Azken batean, emakumeen lana bigarren mailakotzat hartzen delako, eta ez soldata bat merezi duen lan bezala, baizik eta etxerako osagarri bezala. Ulertzen da emakumeen lana oro har, ez? Eta aitzakia nolabait da, fintasun hori behar dela, edo eskul lanean jaioagoak direla emakumeak eta indar fisikoa behar den kasuetan gizonentzat uzten da, eta hori ordaindu egiten da behar bezala, edo behintzat hobekiago, ez behar bezala beti, baina hobekiago, eta aldiz emakumeena bertzelako trebezi edo habilidade batzuterako, ez, lotzen da. Izatez, Jon, orain erraten duzula, badago, uste dut, adibidez, Silvia Federicik jorratzen duela, gai guzi hauek ez, emakumeen lan munduratz, eta pixke kapitalaren etorrera eta guzi hauek, eta berak aipatzen du nola erresuma batuan, etorri zenik industrializazioa, gizona honditzek kontra egin zioten emakumeen lan munduratzeari, hain zuzen ere, honegatik, ez, egiten zuelako leia bat, ez, dumping bat, erraten den bezala, eta jeisten zituen prezioak behera, ez, eta karo ere egon zen tentsio bat, genero tentsio bat zentzu horretan. Bai, eta hori berezikin nabaritzen da, lanbide berean gizonak eta emakumeak aritzen direnetan, eta liburuan ere azaleratzen da hori nolabait, emakume eta gizonen arteko harremana lantegi barrenean beti ez da erraxa izan. Eta bereziki gatazka sortzen zen lanbide bera garatzen zutenean, ez? Hasteko lanbide bera egiten zutenean soldatak ere desberdinak zituzten gizonak eta emakumeak, eta batez ere 60. hamarkadatik antzinera emakumeak aldarrikatzen hasi ziren soldata horiek berdintzea, ez? Lan bera egiten baldin bazuten soldatak berdina izan behar zuela. Eta hor, gatazka honitze eman ziren, eta kasu batzutan, eta liburuan adibidez agertzen da, Areitio Gasteizko lantegian, borroka horrek eman zuena izan zen, emakumeei lanbide horietatik atere, eta beraz, oraindik eta gehiago bereiztea gizonen lanak zein ziren, eta emakumeen lanak zein ziren. Jon, hau akaso ur sakoneietan sartzea da, baina, aprobetxatuko dut zuri ere galdetzeko. Erran daiteke lan munduratze hori
izan zela kapitalaren behar bat, nolabait ere ez, testu inguru sozioekonomiko horrek, ez, kapitalismoaren etorrerak industrializazioak eskatzen zuen zerbait, edo erran daiteke zeinetan emakumen garaipen bat izan zela. Hau da, emakumen borondate eta aldarrien ondorio bat. Zagite, galdera zaila da, baina bueno, Nik uste dut bietatik dagola. Momentu batzutan eta industria batzutan nabarmenago emakumeen lan eskua behar izan zen, lehenago aipatu bezala edo gerra eta gerra ondoko lehendabiziko urteetan gizon falta bat bazegolako eta bertze kasu batzuetan soldata apalagoak ordaintzeko, beraz faktore hori begibistakoa da, baina badago ere emakumeek lan munduan parte hartu nahi izatea. Eta hasieran behar bada ez da hain kontzientea edo erranen ez du agian gaur egun ulertu dezakegun moduan kutsu aldarrikatzaile hori, gehiago beharretik datorren kontu bat da, famili gehienetan, familia handiak diru sarrerarik ez dago, Euskal Herria garai hartan batez ere nekazaria da eta baserri lanetara agitze lotua dago 30. hamarkadan eta beraz dirurik ez da erabiltzen etxeetan kasik. Orokorrean aipatzen da goserik ez, baina miseria badagola, ez dagola arropa erosteko dirurik, eta horrek bultzatzen ditu emakumeak ere, bertze irtenbide batzuk bilatzera, eta horra agertzen da emakumeak lan mundu horretan parte hartu nahi izateaz. Eta bereziki 60. urtetik antzinera aldarrikapenak leku haunitzez handiago hartzen du, eta emakumea ere jabetzen da gehiago aldarrikapen hori egin beharraz, bere eskubideez, eta aitortza eskatze horretaz. Eta horrekin lotua dago ere lege aldetik ere aldaketak gertatzen direla 60. hamarkada horretan Hego Euskal Herrian. Frankismoak debekatu egin zuen ezkondutako emakumeek etxetik kanpo lan egitea, gero nahieran erabili izan zuen, eta batzuetan aldatu egin zuen hori eta baimentzen zuen, baina orokorrean ezkondutako emakumeek ezin zuten etxetik kanpo lan egin. 60. hamarkadatik antzinera lege aldatu egiten da, baina oraindik presio soziala handia dago, bereziki sistemak berak lan merkatutik kanpo nahi ditu emakume horiek, gero lan beltzetan aritzeko neurri handi batean, hau da, kontraturik eta kotizaziorik gabe, baina hor hasten da bereziki emakumea kontzienteago izaten, bere eskubideak gehiago aldarrikatzen, ezkondu ondotik lan egiteko eskubide hori ere aldarrikatzen, eta langile klase horren parte izateko mugimenduetan ere parte hartzen. Eta horrek ekarriko du mugimendu sindikalean ere emakumeak sartzea, eta batez ere 60. hamarkadaren ondabaldera eta 60. hamarkadaren hasieran batez ere mugimendu feminista artikulatzen hastea. Euskal Herriaren kasuan agitzen nabarmena eta orokorrean munduan emakumeen langileak dire euren aldarrikapenekin mugimendu feministari hasiera ematen diotenak, ez? Edozein kasutan, Jon, ez dakit, nolabait ere, egiturek eskatzen zuten zerbait zen, emakumeek aldarrikatu zuten zerbait zen, edo bien arteko nahasketa bat, edozein kasutan argi dagoena da, segurazki horrek, eman ziela, ez, emakume askori nolabaiteko independentzia ekonomiko bat, eta horrek, segurazki ekarri zuela ere inflexio puntu bat, ez? Hau da, mundu, ez, mundu publikoan sartzen direz, ateratzen dire, etxetik kanpora, hor ere hasten da, ez? Segurazki hezkuntza bat, hasten den zuten haien ahotsa, hasten dute izaten askatasun bat, eta beraz, dependentzia hori galtzen, ez, gizonetatik, eta erraten genuen, ez dakigu den egitura, ez dakigu den nolabaitere aldarri politikoak, baino bai ekarri zuela gerora, hori, ez, hor, ezagita aurrerapen bat itzaten, baino aldaketa. Dudik gabe, eta hori liburuan ere uste dute nahiko garbi gelditzen dela, ez, eta gogoan dut nola protagonista batek baino gehiago aipatzen duen justuki hori, ez, nik argi nuen ez nuela gizon baten menpe egon nahi, eta menpekotasun horretatik askatu nahi nuela, ez, erabakiak nik neronek hartu nahi nituen, ez, eta hori begibistakoa da. Eta bada esaldi bat egitz polita Libe Goñi, Seaskako lehendabiziko andereñoak erabiltzen duena, bere amak beti erretenzion gizonen menpe ez egoteko, aspertua zegolako arategira joan,
eta ikustea gizonentzat, senarrarentzat xerra erosten zutela emakumeek, eta emakumeentzat eta haurrentzat haragi xehetua. Eta Libek berak aldarrikatzen du, eta nik xerra jan nahi nuen. Ez, eta bueno, pixko bat, zera hori, ez? Bai, badago errebindikazio hori, badago ahalmentze ariketa hori, ez? Eta pixkan indar hartzen joaten diren ideia horiek, eta modu kolektiboan ere bai, ez? Hasten dire emakumeak euren artean ere solasean, euren artean ere aldarrikapenak egiten, lantegi barrenetan egosten da neurri handi batean hori, eta gero pixkanaka kutsatzen da bertze lantegi eta mugimendu sindikaletara, ez? Eta hor ere, mugimendu sindikalen baitan ere, sekulako resistentziak jaso zituzten emakumeek bertze gizonengandik. Azken batean, botere galtze bat zekarrelako gizonentzat, ez? Eta horrek tensioak eragin zituen. Hoixen galdetu nizun, Jon, hain zuzen ere, batzutan deskribatzen dugu langile klasearen borroka, ez, pixket modu idiliko batean, eta beti aurrerakoia izango balitu bezala, baina zuk erraten duzunaren gatik, segurazki hor egon ziren resistentzia handiz. Oda, gizon handizek, segurazki ez zuten lagundu eta ez zuten gehiegi, hoixen, ez, apoiatu emakume horiek lan munduratzea. Bai, eta hori agitzen nabarmena da, bereziki sindikal gintzan aritu ziren emakumeek liburuan kontakizunean agertzen dute, ez nola emakumeen eskubideekin lotutako aldarrikapenak egiten zituztenean edo kontziliazioarekin lotutakoetan gizonek edo ez deustat kontra haunitzetan ez, baina ez deustat hartzen zituzten aldarrikapenak, eta beraz, bi edo hirugarren mailakotzat izaten zituzten, eta behin ere ez zutela presentzia hori edukitzen borroka sindikalean, ez? Eta bertze gai batzuek beti hartzen zutela agendan lehentasuna eta emakumeek mahai gainean paratzen zituztenak, emakumeen lanak hobetzearekin lotuta, kontziliazioarekin lotuta, hoiek ez zirela behin ere eztabaidetan sortzen, eta gainera egituraketa ere oraindik erabat maskulinoa zen, Jon, Trapagarango Martak aipatzen du, ez? 50 ordezkari sindikal zeudela General Electric Espainolan, eta 3 zirela emakumeak eta 58 gizon, eta 58 gizonen kontra aritu behar izaten zutela unitzetan, ez? Eta bai, hori ere agitz nabarmena da, bai. Eraman dizun, burges txikiaren akusazio ere handitzetan egongo zela hor, ez? Bai, eta hor badago azkenean interes talka handi bat sortzen da, eta gizonek eurek haunditzetan jokatzen dute ere emakumeek zera ez, lan munduan izan behar duten papera bigarren mailako izan behar dela, eta oraindik erregimenak lan haunditz egin zuen emakumea umea zaintzeko eta etxea zaintzeko lanetan aritu behar zuela, eta gizon haunitzek bere egin zuten mezu hori eta halaxe adierazi izan zieten ere emakume haunitzei, ez? Eta ideari hori haustea, oraindik orain etarteka aditzen dugu, ez? Edo lan erregulazioetan beti mahai gainean paratzen zena zen, ezkonduta zeuden emakumeek etxean bazutela bertze soldata bat, eta beraz lehendabizikoak dioten emakumeak izan behar zutela, ez? Edo emakume ezkonduek lan utzi behar zutela, ezkongabeko emakumeek lan aukerak edukitzeko, ez? Eta planteamendu horiek beti emakumeekin egiten ziren eta behin ere ez gizonekin, ez? Eta bueno, hor ikusten da, ez? Gai horrek tensioa haunitz eragiten zuela. Kuriosoa, bai. Lan mundurazioa ez dela segurazki idilikoa erraten genuen bezala, ez? Emakumeen lan munduratzea. Jon, ez dakit, zu bildu dituzu kontakizun handana bat, ez? Emakume hauena. Zerbait sumatzen duzu komunean? Hau da, zerbait errelato bat, zati bat, sentsazio bat, emozio bat, partekatzen dutena emakume hauek? Bai, haunitz. Batetik lan munduratzea zeinen zaila izan zen orokorrean emakume guztia hauentzat, eta nola bakoitzak bere modura, bere garaian eta bere lekuan, baina borroka handia egin behar izan zuen eskubide horiek zera ez, lortzeko, aldarrikatzeko eta bere espazioa irabazteko. Segregazioak erabatekoak bizi izan dituztela guztiek ere, eta aldi berean harrotasun bat. Egan nuke denek konpartitzen dute ere harrotasun bat,
lan egiteko aukera eduki izana horrek euren ahalmentze personalean ekarri zienak, nola aberastu zituen horrek guztiak, eta bai, dudarik gabe errelato hori komuna da emakume guztien artean, ez? Eta denek bakoitzak bere modura, baina aldarrikatzen du euren lanak gizonena bezain garrantzitsua izan dela, ez? Eta sentimendu horiek hitz barneratua dago bai. Hain zuzen ere, Jon, zure ekarpena liburu honekin, edo, bueno, behintzat saiatu zarena, hain zuzen hori da, ez? Ez direla bakarrik ahotsak isildu, ez dire bakarrik figurak, pertsonak, zientzian adibidez isildu, baizik eta lan munduan, norbait ere, ez dakit, aberastasunaren, ekoizpenaren mundu horretan ere, emakumeen papera ere isildu egin dela, ez? Bai, eta gaur egun oraindik ere segitzen dugula haren ondorioak edo pairatzen, gure lan antolamendua eta gure gizartean orainik guztiz barnerata dugu lanbide batzuk gizonenak direla eta bertze lanbide batzuk emakumenak. Eta agian 40. hamarkadan indar fisikoak lantegietan zentzu gehiago eduki zezaken, erren dute bazeudelako lan fisikoak indar handia behartzutenak, baina gaur egun teknifikazioarekin lantegi gehienak mekanizatuak daude, indar fisikoa haunitzez ere gutxiago behar da, baina segregazioak segitzen du izaten, gehien ordaintzen diren lanpostuak gizonenak dire, igogailu sozial hori, edo hau da, aukerak lanpostuetan edo mailatan goitzeko gizonek haunitzez ere erraxago dugu emakumeek baino, haren ondorioak orainik pairatzen segitzen dugu, ez? Eta lan antolaketak erantzuten dio oraindik gerra ondoko gizarte areri eta lan antolamendu areri neurri handi batean, ez? Eta ikasketetara eramaten dugunean berriz ere errepikatu egiten dire, eta aldaketak agitz sektore gutxitan, eta segurazki zerbitzuekin lotutakoetan bakarrik ikusi ditugu, ez? Orainak kaso ikusten ari gara emakume mediku gehiago, edo abokatu eta epaile emakume gehiago, baina ari gara agitz kualifikazio bereziko lanpostu batzuetan, baina batzuk lanpostu haunitzetan orainik lantegi industrial bateko tailerrean emakumeen sarbidea izugarri mugatua da, eta oraindik gizona haunitzeko onartzen ez dutena. Euren lantegian emakume bat lankide edukitzea, ez? Eta hori begibistakoa da bai. Oraindik horretan uste dut bidea handia dagoela egiteko. Hor, komeni da, Jon, seguro beti oroitraztea, nola gertatzen den sesgo hori, ez kristalezko teilatua adibidez bertzauzen artean, non emakume handitzek baduten kualifikazio gehiago, prestatuagoak, handitzetan ikasketetan nota hobeak, baino gero ez daude egiazki, ez, meritokrazia nolabait ere funtzionatuko balu, ez daude dagokien postuan, edo, ez, matematiketan eta zientzia hauetan emakumeak handitzetan eskolan eta institutuen nota arrazonak ateratzen dituzte, baina gero ez dire sartzen ingenieritzetan, ez dire sartzen halako ikasketetan, ez? Hor badago, arrakala bat dago, genero ezberdintasun bat eta merituak nolabait ere. Eta gero lanpostuek ez dute korrelazio bat, ez gutxi gorabehera. Bai, eta egiturazko arazoa dela erakusten du horrek guztiak, eta zeinen zaila den egiturazko aldaketa horiek egitea, ez? Eta ez da gaitasun kontu bat, baizik eta da egituraketa sozial bat, kulturala, baina pertsonek guk geuk eraiki duguna eta ez zera elementu objektiboetan oinarritua dagoena, ez? Jon, niri gustatzen zait beti aitzea, nolabait ere relato bizipenak, ez, hori da zuk egiten duzun ekarpena batzutan, horiek ilustratzen digutelako aixe gehiago, ez? Ez dakit memorian duzun kontakizun horietako pasarteren bat edo, nola emakume batek jasaten altzuen egunerokoan, ez, lan munduan, batzutan mikromatxismoak izaten aldiren kontu horiek, ez, edo jazarpen, bazterketa horiek, ez dakitola adibide bat ematen aldiguzun esperientzia horietako batena. Haunitz, ez? Baina, Marta de los Hoyosek Trapagaranen kontatzen du zera, ez? Ze jazarpen bizitu behar izan zuen, tailerrera jaitsi eta bertze gizonekin lanean hasi behar izan zuenean, edo adibidez tabakalerako langileek
sexuaz ere, ez, sexu jazarpenaz ere hitz egiten dute, eta nolabait gizon haunitzek agitze barneratua zutela, eskubidea zutela euren emakume langilei edozen gauza errateko jakina, baina baita ukitzeko ere bai, ez? Eta nola eurek izan ziren kasik lehendabiziko belaunaldia planto egin zutenak, eta gizon hauei aurre egin terrantziten ni ez nauzu berriz ukituko, ez? Eta adibidez eta bakalerako langile hauetako batek pilik kontatzen zian nola neska gaztea zela 18 bat urtekin edo lanean hasi, mediko azterketa egitera joan, bera etzen behin ere mediko azterketa batean egon, eta nola medikoak aprobetxatu zuen bere bularrak, bere hankartea dena goitik beti ukitzeko, eta bueno, berak pentsatu zuen mediko azterketa bat hori izanen zela, baina lankide bati kontatu zion, eta lankidearek errantzun ura etzela normala, eta nola hasi ziren egoera ura salatzen, eta bueno, salaketaren ondorioz lortu zutela emakume erizain bat beti egotea azterketa medikoetan horrelako abusuak gertatu ez zitezen, ez? Eta bai, horrelako testigantza desiente daude liburuan. Hoi da, segurazki gogorrena, ez? Zer da, nolabait ere, oposizio bikoitz bat, hau da, baduzu estigma kultural guzi hori lanean sartzeko, baino gainera, ez zaite patu egiten, ez dakit, planto bat, greba bat, edo salaketa bat, zeren, klaro, orduan, ja liatu duzu, ez? Karo, gainera sartzen zara lan mundua, eta azten zara grebak egiten, pues, claro, da, el colmo. Da, jode, histerika hauek, bez, nola ez duten balio lanerako, no seke. Hore, claro, ze egoera zailak, ez? Haunditzek, jan behar izango zuten, holako gauza pile bat, zeren aski zailtasun zituzten lanera sartzeko, hasteko gauzak aldarrikatzen bezala, ez? Eta hala ere ze ausardia emakume horiek. Bai, ez bairik gabe, eta horretan bereziki borroka egitze berezia izan zen Gasteizen, bai Areitio lantegian, eta horregatik aukeratu du libururako Areitio langileko emakume bat, baina baita ere Fournier kartak eta egiten dituzten lantegian, bi horietan emakumeen borroka simbolo bat bihurtu zen Gasteizen, eta baita martxoaren 3ko zeretan, eta kapitulu horretan presentzia handia du martxoaren 3ko gertakarik emakumeek ere greba bien antolaketan eta parte hartu zutela ikusten delako. Baina bai, eta, bueno, Areition adibidez, 1950an estatuan ezagutzen den lehendabiziko grebetako bat emakumeek egin zutena. Eta greba hartan emakumeek gizonei aptoa bota zieten gizonek ez zutelako bat egin emakumeekin greba hartan, eta emakumeek oliotzat hartu zituzten gizonak eta aptoa botatzen zieten lantegira sartzen zirenean gizonek, ez? Eta bai, aldarrikapen feministen greba bat zen, Jon, edo emakumeen lan baldintzak hobetzeko eskatzeko greba bat zen, eta bueno, ure nolabait hartzen da lehendabiziko grebatzat edo Espainiako estatuan, eta horrek erakusten du, ez? Bueno, azkenean emakumea unitz zeuden lantegietan posible izan zela bide hori erraxago urratzea, baina bertze leku haunitzetan eta gutiengoan zirenetan haunitzez ere gogorragoa izan zela bide hori. Jo, nuziazu, azkeneko galdera txo bat egiten, haurdunaldiaren kontua. Hori izaten da, ez, bertze faktore bat, haundiz baldintzatzen duena, eta pentsatzen dut garai horietan bereziki gogorra izango zena, emakume hauek kontatzen dute, ez dakit, zailtasunak izan zituztela nolabait bateratzeko amatasuna eta lan mundua. Bai, bueno, batzuek derrigorrez legez utzi behar izan zuten ama izan zirenean, edo ezkondu zirenean lana utzi behar izan zuten, ez zuten aukerarik izan lanean segitzeko, bertze batzuek borrokatu behar izan zuten lanean segitu ahal izateko, jakina, aurra izan eta bi egunen buruan lanean segitu behar zuten, ez zegoen amatasun bajarik eta horrelakorik, eta gero ez zegoela inolako kontziliazio neurririk, ordutegiak bateratzeko ikaragarrizko zailtasunak, bai hori zera batzuetan ere ikusten da, eta agian ja denbora kantzinera egin ahala hori lausotzen edo hobekuntza txiki batzuk sartzen joan ziren, ez? Baina bai hori bertze arazo bat izan zen emakume hauetako haunitzentzat. Jon, elkarrizketatxo hau esteko, galdetu nahi dizut, gaur egungo gazte batek, zure ustez, zer ikasten aldu liburu honetatik edo kontakizun hauetatik, esperientzia hauetatik?
Pare batek gutienez aipatzen dute, ez, gazteei begira edo daudela lan merkatuan nola dagoen ikusita, norberak bere eskubideak defenditu behar ditula, baina batez ere taldean, eta kasu honetan emakumeek bereziki taldean segitu behar dutela ere lan hori elkarrekin egiten eta lan mundua aldatzeko eta eraldatzeko lanean egiten, eta hori indarrak batuz bakarrik egin daitekeela. Jon Abril, erran dugun bezala, isildutako eskuak liburuaren egilea, orain berriki irail honetan argitaratu dena, emakumeen lan munduratze hori pixket biltzen saiatzen dena, esperientzia ezberdinekin, Euskal Herrian kokatua. Gauza handiz utzi ditugu nolabait ere jorratu gabe, Jon, pentsatzen dut frankismoak nola aldatu zuen hau Euskal Herriko kontestu bereziak ere bai, ez? Nola eragiten zuen horretan, baina horretarako dago hain zuzen ere liburuan, gainera Tene Mujika saria irabazi zuena 2021 batean, eta Jon, pentsatzen dut argitaletxe gehienetan liburu denda handizetan behintzat aurkitzen alko dela, ez, liburua? Bai, Euskal Herri guztian zabaldua da, eta ohiko euskarazko liburuak saltzen direnen liburu dendetan erraxa aurkituko du irakurleak. Jon Abril, mil esker handiz, denbora hau hartzeagatik eta egin duzun memoria lan horrengatik. Eskerrik asko zuei. Eta ea Iruña herriko udaletan ze albiste dauden. Etxaurin, urriaren 2tik aitzinera, antzerki topaketen 6. tailerrak hasiko dira. 4 tailer ezberdin daude aurreikusiak, denak 7:30. Eta galarkotzen dea, doako ikastaroa, oinarrizko gaitasun digital pertsonalak eta administrazioarekin modu elektronikoan tratatzekoak landuko dira. Enplegu eskatzaileei zuzendua, arreta berezia jarriz, emakumeengan arrakala digitala minimizatzeko eta Nafarroko helduen enplegagarritasuna hobetzeko helburuari. Iruña, gerrako artistek euskakusketa izango da Kondestablen eta Ukrainako 54 sortzaileren lanak izango dira ikusgai, ongintzazko helburuekin eskuratu ahal izango direnak. Nafarroko Erizaintza Fundazioak Nashdin proiektua sustatu du Kernitxian, harrera eraikin bat birgaitzeko, bildutako diruarekin. Iruñak ostegun honetan berreskuratuko du San Miguelgo zaldi aziendaren azoka, pandemiaren ondorioz 2 urtez etenda egon ondoren. Azoka 7etatik 3etara egingo da eta 70 korta jarriko dira Agustinos Industrialdeko udal partzelan, hipermerkatuaren ondoan. Horretaz gain, udaletxeko fatxadak aurren minbiziaren sentsibilizazioa ikusaraziko du, asteazken honetan urre kolorez argiztatuz fatxada. Eta azkenik, Gazteluko plazan izango da urriaren 7tik 12 bitartean tokiko produktuen 7. astea. Azoka produktu dastaketekin, zine eta gastronomia ziklo batekin, ies jolasekin aurrentzako jarduerekin eta aurrentzako 2. pintura lehiaketarekin osatuko da. Hauxen dena gaurkoz magazinean, bihar ere hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.